Kaixo, ni Asier Orbea naiz, eta gaurko honetan lehen hezkuntzako ikasleekin online bidez emandako feedbackean kontuan izan beharreko hainbat irizpide zein gomendio eskaintzera natorkizue. Hasteko, aipatu bezala, online feedbackean hainbat mota desberdin aurki ditzakegu, eta hauen artean aukeratzea oso beharrezkoa eta oso onuragarria da. Hasteko, feedback mota desberdinak aipatuko ditut. Hala nola, korreo elektroniko bidez ematen dena, hau taldekoa edo individuala izan daiteke, eta ideia orokor bat zuzentzeko eskaintzen da. Bestetik, errubrika bat, hau garatuagoa da eta edukia eta ikaslearen garapen mailaren arteko uztarketa bada, hau nahiko individuala da. Bestetik, testu komentarioa, hau egindako lanaren ideia edo esaldi baten zuzenketa edo feedbacka da. Eta azkenik, bideo bidezkoa. Benetan, hau gomendatzen da, izugarrizko onurak ekartzen dituelako ikaslei zen irakasleen ikaskuntza prozesuan. Bestetik, bidirekzionala dalako, hau da, zer da bidirekzionala? Bidirekzionala da, ikasleak zein irakasleak hartu eman hori ematen denean. Eta azkenik, honekin batera, ikaslearen eta irakaslearen arteko harremanak uztartzen direlako. Bestalde, askotan esaten den bezala, ikasleak ez duela aprobetxatzen ematen zaion feedbacka. Batez ere, ona denean. Hala nola, adibide simple bat, ikasle batek ez du gainditzen azterketa. Beraz, bere pentsamendua zer da? Ikasi egin behar dut, irakasleari kasu egin behar diot, edo irakasleak esaten duena egin behar dut. Baina aldiz, irakasleak gainditu edo proba pasaduenean, zer pasatzen da, eman zetan feedback horri. Ikasleak zer pentsatzen du horrekin. Bueno, nik ja probatu dut, nik ez dute zer egingo. Eta ez, horretarako ere, hainbat irizpide kontuan hartu behar dira. Izan ere, ikasleari ez zaio soilik aipatu behar, hobetu beharrekoa, baizik eta ondo egin duena. Eta prozesu guztian zehar, emandako aurrera pausoak ere eskaintzea oso onuragarria da. Ikasleare beti ere motibatuaz sentitzeko eta beti ere taldean sentitzeko. Bestetik, ikaslea da beti protagonista. Honetarako, ezin beharrezkoa da elkarrizketak izatea, bai irakaslearen eta ikaslearen artean, eta biek aipatzea zer ikusi duten prozesuan zehar, nola sentitu diren, zer hobetu dezaketen, baina biek, bai irakasleak eta bai ikasleak ere. Eta azkenik, horretarako oso beharrezkoa da, eta honetan oso komenigarria da, gamifikazioa. Hau, prozesuan zehar, jolasen bidez ematea. Hala nola, ikasleak askotan aipatzen den bezala, jokuen bitartez ikasten duelako batez ere. Bestalde, hainbat ideia ere irakaslearen funtzioari dagokionez kontuan izatea behar beharrezkotzat dira. Jarraian, online feedbacka eskaintzeko bideoak egiteko hainbat ideia eskainiko dizkiet egungo irakaslei. Beti ere, kontuan izan da, lehen aipatu den bezala, lehen hezkuntzako ikasleen irakaslei. Hasteko, eta ideia garrantzitsuena testu ingurua da. Hau da, bideoan non grabatuko den, zer ikusiko den atzean, nola ikusiko den, argia, kontuan izatea oso garrantzitsua da. Bestetik, beste garrantzitsu bat, iraupena, bideoaren iraupena. Kontuan izan behar dugu lehen hezkuntzako ikasleekin gaudela. Beraz, bideo oso luze bat egitea ere ez da kaltegarria izan daiteke. Eta bertan eskaintzen diren ideiak ere galdu daitezke. Hirugarren ideia, feedbackaren nondik norakoak. Hau da, zer esplikatuko den, nola esplikatuko den, eta zertan zentratuko garen azaltzea oso garrantzitsua da. Ikasleak ere bideo ikusten duenean jarraipen bat izateko. Eta mamia ere ulertu dezan. Laugarren ideia, grabaketa da. Hauetan oso garrantzitsua da irudiak, grabaketak, animazioak sartzea. Nolabait ere ikaslea motibatua sentitzeko eta bideoa ikusteko gogoekin izateko. Bosgarrena, kamera. Gaur egun, kamera digitalak oso gutxi erabiltzen dira, eta batez ere ordenagailuz edo mugikorrez grabatzen ditugu. Eta horretarako dauden aplikazio zein teknika desberdinak erabiltzea oso gomendagarriak dira. Nik gaurko honetan 2 aplikazio gomendatuko nituzke.
Viva Video eta Movie Maker. Hauek benetan oso erabilgarriak eta erabilterrazak dira. Eta denek erabiltzeko modukoak dira. Bestetik, gidoi bat izatea oso onuragarria da. Ideiak ez galtzeko eta grabatzen gaudenen bitartean ideiak lotzen joateko. Nik bideo hau egiteko dudan bezala. Bestalde, 7. idei bat, eta hau ere oso garrantzitsua dena, hausnarketarako galdera irekiak egitea edo eskaintzea ikaslei. Hau da, ez egitea galderak bai edo ez erantzunekin, baizik eta beraien iritzia jakinteko edo aurrera pausoak ebaluatzeko, honekin batera 8. idei bat dugu. Eta feedbackean ez ditugu aginduak eman behar, baizik eta iritzia eskaini behar dugu. Hala nola, ez da berdina esatea, hau gaizki egin duzu, hau zuzendu behar duzu, edo hau traketxe egin duzu, edo gure ikuspuntua eskaintza, hala nola. Nik uste dut hemen zer hobetu dezakezula, edo hau bestera batera idatziz hobeto uler daitekela. Azkenean ikasleak ere hori oso barneratua du eta modu eraginkor batean galde diezaiokegu. 9. bideoaren zama. Hau lehen aipatu bezala iraupenerakin batera doa. Hau da, ezin dugu bideo oso zamatxu bat egin, ideiaz kargatuta eta zama handiarekin ikasleare nekatua sentituko delako eta ez duelako bideoa behar bezala ikusiko. Eta azken ideia garrantzitsu bat, grabaketaren feedbacka egitea. Hau da, irakasle bezala gure jarduna da ere, egiten dugun hori zalantzan jartzea eta hobetu beharreko aspektuak zein ondo egindakoak ere goraipatzea. Baina hau ere gure jarduna da. Beraz, ekin diezaiogun lanari.